Aukeratuko dut Lain taldea nire bizitza asko markatu duen talde izan delako. Hasieratik oso zalean nintzen haien musikarena. Nire bereziki haien 3. diskoak, Tximeretak diskoak asko markatu zuen nire bizitza, momentu hartan bizitzen ari nintzenagatik ni ere. Eta hori, egia da duela urte batzuk utzi zituztela eszenatokiak, baina bada talde bat, pixkat aldatu gona nire bizimodua eta nire musikakin ordu arte edo neukan harreman hori ikusteko modua. Benak beratuko baita niretzako oso importantea den talde bat, La Moda, eta haien La Primavera del Invierno. Nik disko horrekin ezagutu nituen, eta irekizizkian alako bate batzuk referentzia musikalari dagokionez, erabiltzen zituzten ordu arte igual niretzako bainoikoak etzian instrumentuak, akordioia, banjoa, klarinderia eta saxoa. Eta geroztikan ere dituzten diskoetan, uste jakin dutela oso ondo innovatzen, eta hori oso interesante eritzen zait. Eta bestalde badutela, eta horrekin asko egiten dutela bat, haien sorlekuarekin alako konexio berezi bat balioi dagokionez, eta hori nola defendatzen duten ere uste oso importantea dela. Aukeratuko ditut bi azkeneko asteetan asko entzuten nabilenak, Andrea Santiagoren Las Bestias que me acompañan, kantarekin ezagutu nuen, eta egia lehenengo momentutikan sortzen dira alako zirrera berezi bat, eta nahiz eta urte batzuko ditun, aste hauetan berriro redeskurritu dut edo. Eta bestalde Kataluniako artista berri bat orain dela gutxi ezagutu betena, Gineu, eta bere azken diskoko Ken pasa no sé qué fetx. Eta hori oso rollo modernete poperoa, eta musika elektronikoa ere pixkan nazten dola diskontan, eta oso proposamen interesantea eritzen zait. Egunen arabera esango dituzte gaina hitzen oso zalea naiz eta bereziki atentzioa jartzen dut hortan, baina azken aldin, justo martxoan atera zen Gartxoten Gau proiektuan 2. diskoari nira, eta hor badago Zutake kantuan esaldi bat esaten dola, zai gaude gure utxunek norbete. Eta uste Gartxot niretzako hemen ingurumentzat bada alako erreferente bat hitzei dagokionez, iruditzen zait oso artista borobila eta ez dakit beha bezain ondo idazten duen norbait badegun hemen, esango nuke kasi ezetz. Eta eroitzen zait esaldi hau iruditzen zait pixkat bizitza laburtzeko edo esaldi magistral bat. Aukeratuko etxara zozaia, hemen ingurun uste detelako badala igual daukaun gauza ezberdinetako bat edo musika ezberdinetako bat. Esango nuke ez dutela topatu hendikan beha bezalako edo estiloko zerbait egiten honik eta ez dakit, estilo pertsonaloi eta hori, beha daukan personalidade hori, beha garrik eukutzi hori ditze zait artista modura zerbait oso importantea. Eta gaina orain, justo azkeneko hilabetetan atera ditu bere hurrengo diskoko aurrerapen kantuak, eta orain arte saran entzunez dugun gauza berriak edo entzun ditut, hori iruditzen zait behintzat, eta hori gogotsu oso disko berria entzuteko, eta hori badauke unibertsu oso berezi bat, eramaten nahuela olako beste leku batera, eta hori asko baloratzen dut. Orokorren uste gaur egun gehienok bezala, streaminga erabiltzen dut gehien bat, baina egia da oso disko zalea naizela, eta kotxen adibidez diskoak asko eramaten ditut, eta oso gustura, igual etxean bai gehiago telefonoz eta hola, baina kotxean bereziki gustatzen zait diskoak entzutea, eta gero azken aline bai etxean viniloak entzutea asko gustatzen zait, eta noizbenka ere hartzen ditut kaprutxoiek eta viniloak entzuteko joera ere bai. Aukeratuko segurako botika xarra, ganbaran norbait dabil elkarteak, horrantolatzen ditu kontzertuak, nik bere garaian hasi nintzen bakarrik jonun akustikoan dola, nahiko saribanak eta baten dola etxan oso luzea izan. Baina egia dela bada, egia da oso leku berezi badala, ematen du garaje moduko bat, irikitzen duzula hola atea, eta leku superpolitia da, gero haiek ere oso ondo jazten dute, eta argitxo berezi batzukin eta hola, oso leku kuriosoa eta oso leku politia da kontzertuetarako egia esan. Hemen etxera joko dut eta esango dut Ordiziko delikatuz, berez ez dela kontzertu aretoa, Ordizirroken barruan nago baita ere, eta urtarrietik hasita maiatzek gainera bitarte hilabetero kontzertu bat antolatzen dugu, eta bada oso leku berezia ere bai xarma berezia dauka. Egokiagoa da berez kontzertu formatu txikiko kontzertuak antolatzeko, baina egia da hor kontzertu pila bat ikusi izan ditutela, eta uste dut zure etxetik hain gertu olako leku bat izatea zeinetan kontzertuak ikusi ahal dituzun, uste dut baloratzeko dela eta oso kariño berezia diot lekuari. Hemen aukeratuko ditut bi, nik uste pixkat formatu diferenteak ere ikusteko ere askotan kontzertu on bat izateko ez dela izan behar ez banda oso bat edo ikusten leku puskan. Baina azteko olako bat aukeratuko dut, izan zela kursalean ikusi nitunen Vetusta Morlakoak. Bada baita ere beste talde bat niregan oso eragin handia izan duena, eta hori, lehenengo aldiz bertan ikusi nituen, kiston musikazoa dira. Baina egia da, niretzako ere talde oso berezi bat izan dela, eta lehenengo aldiz Donostin ikustea eta kursaren ere badala leku oso polit bat kontzertuk ikusteko.
Eta atera nintzen kontzertu hortatik, eta gero, tipikoa hortan ez duzula lo egiten. Eta hori izan zen oso kontzertu berezia, lehenengo aldia zalako ikusten ditula, eta bestalde aukeratuko justu dela gutxi batu betela delikatuz. Bertan ikusten nuen lehenengo aldiz Olaia Intziarte, gara hartan behar indikan bakarrikan ari izan, indikan disko atera gabe zeukan. Baina sentsazioa daukat, egun hortan bertan egon ginen denok atera ginela handikan, ez dakit, barruak oso moituta uste, Olaiak badaukola zerbait oso berezia, eta hori askotan ez dela ezer gehiago behar gitarra bat, Olaia eta hotx bat. Eta uste badaukala, kantatzen dula egi berezi batetik, eta transmititzen dula oso ondo, zintotasun berezi batekin hori abesten duen hori, eta uste egun hortan hangeudenok, elkarri begiratzen geniola eta esaten geniola jo hemen pasa, eta kariño berezia diot kontzertu hori ere. Bai, izan zen lainen tximeletak diskoaren aipatu dutela, bizitza aldatu zian disko bat izan zela, eta erosin nuen lehenengoa ere hori izan zen. Horrendik ez zait iritsi, baina ibilbediren Goldea diskoa. Horreko astean erosin nuen, eta ez zait iritsi, baina hori ja abaien zindut. Eta hori, segurazki aurtengo nire top 10ean nengoan disko egitako bat, eta hori, beste talde kutxun bat ere.